San Frantziskotik kantatzera noa, atseginan bihotzian. Eskualerri maitia baidut, nik hene sendi mendian. Batasumat ahertzen ari da urteren burian. Horre segitu koduluzaz, orai eta agian. Eskualdien sortu diren guziak, biziditen beren herrian. Amerikatikan kantatzerani, Euskal Herrira biatu. Gure herria janastu dira, behar baitira alkartu. Europa bat egintzen denborez, orain eginda ziarkatu. Noren errua ez daki bainan, arek behar du azkartu. Elkarrengana bildu zaizte eta Euskadi bat azkartu. Euskadi bat azkartu. Euskadin ez dugu nahi besteren esklabo, gure ametsa oraindik etzaigu akabo. Aur berriz joan nahi dugu orain aurrerago, elkartu gaitezen da hartu indar gehiago. Euskaldun izatea gure esku dago, euskaldun izatea gure esku dago.